Hego Euskal Herrian hiru eta Tradisna garraiolarien elkarteek babestutako greba mugagabeak 8. eguna du gaur. Kamioilariek karabana egin dute Nafarroan, Bizkaian saiatu bai, baina ez dute lortu. Foru Erkidegoan eta Espainian gainera bilerak egingo dituzte. Nafarroko gobernuarekin bilerak egingo dituzte zuzen ere sindikatuek, bakoitzak bere aldetik, euren aldarrikapenak azaldu eta egoera aztertzeko. Gaur Tradisna bilduko da garraioko departamentuarekin, bihar izango da hiruren txanda. Espainian ere bilerak egingo dituzte gobernuak eta garraiolarien elkarte nagusiak. Greba gero eta eragin handiagoa izaten ari da industrian eta merkataritzan. Merkataritzari dagokionez, produktuen eskasia nabaritzen hasi da. Merka Bilbao saltoki txiki eta handientzako merkatuan adibidez, produktu fresku batzuk, batez ere fruta eta barazkiak, estok erdian daude eta beste askoren eskasia astean zehar nabarituko dute. Arrantzan ere izaten ari da eragina gasolinaren prezioak eta garraiolarien grebak atakalarrian utzi dituzte arrantzaleak. Euskal arrantzaleak iragan astelehenetik daude itsasoratu gabe eta gaur erabakiko dute aurrerantzean zer egin. Arratsaldeon guztioi aipatu legez, Bizkaian hiruk deituta kamioi karabana egin dute, Zierrenatik eta Larrabetzutik abiatuta, Bilboraino heltzeko asmoa zuten, Eusko Jaurlaritzaren atarian elkarretaratzea egiteko asmoaz, baina Jon Altunairu sindikatuko kideak adierazi duenez, ertzaintzak ez die hiriburura sartzen utzi, entzun dezagun. Gaur ere 100 kamioi elkartu gara, hor Larrabetzun, eta espero genuen hemendik kamioia pasatzea, eta euren aldarrikamena Bilbora ekartzea, baina poliziak ertzaintzak ez digu utzi, eta orduan, hor kanpoaldean adira bueltaka hori. Eusko Jaurlaritzaren Bilboko ordezkaritzaren aurrean batu dira garraiolariak eta berdin egin dute telelaguntza zerbitzu publikoko beharginek izan ere greba eguna dute gaurko. LAB, ELA eta UGT sindikatuek lau greba egun deitu dituztelarik martxorako 62.000 eta 500 adinekok erabiltzen dute Eusko Jaurlaritzak eskaintzen duen zerbitzu hau 1000 dei inguru jasotzen dituzte egunero eta 2000 inguru egiten dira bertatik lan hitzarmen duina eta Jaurlaritzari beste alde batera begiratzari usteko eskatu diote, gaur Bilboko protesta horretan Alberto Pérez Bationeko langile batzordeko labeko ordezkariak lakuaren arduragabetasuna salatu du. Eusko Jaurlaritzari gatazka honetan inplikatzea izan ere, Eusko Jaurlaritza da zerbitzu honen titularra. Arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako nazioarteko eguna dugu gaurkoa horren arira, urteroko martxa egin dute asteburuan, Pasaiatik Donostiara, Pasa Lelopean, gainera 25. urte hurrena izan du arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako martxak aurten eta 100 lagun bildu dira bertan. Bestaldetik, Nafarroara begira, arrazakeriaren kontrako aste honetan hainbat ekitaldi antolatu ditu Nafarroako SOS arrazakeriak. Besteak beste Foru Erkidegoko arrazakeriaren kontrako 2021ko txostena aurkeztu dute eta larunbaterako arrazakeriaren kontrako manifestazioa ditu dute Merinda desplazatik abiatuta eguerdiko ordu batean. Bestaldetik ostiralean Espainiako gobernuak jakinarazi zuen Sahara mendebalderako Marokok duen plana babesten duela. Mendebaldeko Saharako Errepublika Demokratikoak eta Fronte Polisarioak deitoratu egin dute Madrilek hartutako erabaki penagarria iruditzen zaie men egin diela Marokoren presioei Rabatek hilabetez xantaia egin ostean. Madrilek uste du Mendebaldeko Sahara Marokoko eremu autonomo bihurtzea dela gatazka gainditzeko aukerarik serioena, errealistena eta sinesgarriena eta horrek reakzio soka ekarri du. Algeria berriz oso harrituta agertu da Moncloaren bat-bateko jarrera aldaketarekin izan ere, azken urteetan Nazio Batuen erakundearen plana babestu du. Horregatik Madrilen duen enbaxadorea deitu du, ikusteko dago zer eragin izango duen honek, PSOEren erabaki honek, Espainiako koalizio gobernuan izan ere, haien bazkideek ez dute begi honez hartu erabakia. Fronte Polisarioak bestaldeik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan duen ordezkariak gaitzetzi egin du, Ukrainan balio duenak Mendebaldeko Saharan balio ez izatea.
Aldiz, Ukrainak baztertu egin du Errusiaren eskaera, ez du oraingoz Mariupol entregatuko. Moskuk ultimatuma bidali dio Ukrainako gobernuari. Galde egin dio hiritik atera dezala armada, baldin eta bertako zibilak ebakuatu nahi baditu. Kiebek erantzun du eskaera hori erokeria bat dela, eta korridore humanitarioak berala ireki ditzatela esikitu dute. Eguerdiko magazinen ordea, Sara Apolo, Save the Children Euskadiko aurrentzako politiken arduradunarekin egin du konexioa, eta Ukrainako gerrak aurrengan duen eraginaz modu honetan aritu da. Ukrainian oraindik dauden haurrak, haur guztiak arrisku larrian daude. Kalte fisikoak, emozionalak eta joan etorriak eragiten dituzten hainbat gauzak bizitzen ari direlako, ezta? Honekin bat aipatu beharrekoa da norberaren edo beraien osasun mentalean duen eragina. Eta haurra horiek badaukate luzeko trauma edukitzeko arrisku handia. Esan duzun bezala, jende pilo ihes egin du, batez ere haurrak eta emakumeak, baina, ihes egin baino lehen edo hor jarraitzen dutenak, hiltzen ari dira. Dakigunez, 3.000 zibil baino gehiago hil dira, hauetako 16 neska mutilak ziren, baina seguru asko datuak ez dituztela hildako guztiak kontuan hartzen, egoera oso kaotikoa delako, ezta, eta oso zaila delako. Bada asteleheneko lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkeri protestak eta bilerak egingo dituzte garraiolarien grebaren 8. egunean. Hego Euskal Herrian tradizionak deituta kamioi karabana egingo dute, Imarko haindik Iruñera arte, eta 3 antolatuta Larrabetzutik Bilboraino saiatu dira iristen. Bada Eusko Jaurlaritzaren Bilboko egoitza parean da, Jaradurreta lankidea. Prentsaurreko asken dute 3 sindikatuko kideek mobilizazioa bukatu ostean, zer da esan dutena. Grebalariek 8. greba eguna dute gaurkoa eta protestak egin dituzte. Bizkaian 3 deituta, Zierbanetik eta Larrabetzutik kamioi karabana egin dute eta 100 kamioi baino gehiago elkartu dira. Bilbora heltzea ez asmoa zuten, Bilboko Eusko Jaurlaritzaren egoitzan elkarretaratzea egiteko, baina 3 salatu duenez, Ertzaintzak ez die sartzen utzi trafikoa kolapsatuko zutela argudiatuz. Nafarroan berriz tradiznak deituta kamioi karabana egin dute Imarko handik Iruñeraino. Eta Nafarroan ere gaur bilera dute tradiznako ordezkariek Nafarroako gobernuarekin eta bihar 3 sindikatuaren txanda izan da. Gainera, 3 adierazi duenez, gaurko bileran ere parte hartuko dute. Bien bitartean, sindikatuak ohartarazi du Eusko Jaurlaritzak ez diela bilerarik proposatu. Haiek euren aldarrikapenak eta egoera aztertzea nahi dute eta 3 sindikatuak gaurkoan Bilbon prezioak eguneratzea eskatzen dutela besteak beste azaldu du. Gasolioa etengabe igotzen ari dela, toperik ez daukala, ez dakigula noiz izango den topea, eta orduan eskatzen ari gera, berrikusi dadila prezio hori, edo garraioaren tarifak berrikusi daitezela aldiro. Izan daiteke 15 edo hilero, baina ikusita ze bilakaera hartu duen gasolioaren prezioak, eta etengabe igotzen dela, ez du balio, Protestak eta bilerak egingo dituzte garraiolarien grebaren 8. egunean. Ikusmira Madrilen dago. 10 bildu baitira Sánchezen gobernuko presidente ordea eta beste 2 ministro Espainiako errepide garraioko batzordeko kideekin. Zehazki orain arte grebarekin bat egin ez dutenak dira bilduko direnak. CNTSek erregaien salneurriaren gorakada gelditzeko berehalako neurri ekonomikoak hartzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Baita lanuztea egin nahi ez duten garraiolarien lanerako eskubidea errespetatzea ere. Edonola ere, bileran bozeramaileek ultimatuna jarri dute mahai gainean, eta erregaien prezioan merkatzeko berehalako neurriak hartzen ez baditu Sánchezen gobernuak, grebarekin bat egitea ez dute baztertzen. Grebaren eragina gero eta handiagoa izaten ari da industrian eta merkataritzan. Iruñeko Volkswagenen lantegiak esaterako itzita egongo da gaur, hornigaien faltaren ondorioz.
Gasteizko Mercedesen fabrika ere, baina Hamaika Telebistak jakin ahal izan duenez, etena pieza faltagatik da eta ez garrailarien grebaen ondorioz. Errenteriako Papresa paper fabrikak ere jarduera etengo du. Garraio grebak eragindako lehengai falten ondorioz, ohar baten bidez jakinarazi duenez, ez du zehaztu zenbat egunez egongo diren galderik. Bestetik merkataritzari dagokionez produktuen eskazia nabaritzen hasia da. Merkatu Bilbao saltoki txiki eta handientzako merkatuetan adibidez, produktu fresko batzuk, batez ere fruta eta barazkiak, estok erdian daude, eta beste askoren eskazia astean zehar nabarituko dute. Arrantzan ere izaten ari da eragina, Euskal Arrantzaleek iragan astelehenetik daude iritazoratu gabe, eta gaur erabakiko dute aurreantzean zer egin. Halaber, hornidura esan nabaritzen hasia da gasolindegietan. Adibidez, Bizkaiko Ezigazeko Galdakaoko eta Mungiako estazioak erregerik gabe geratu dira. Lan gatazkekin jarraiki grebaguna dute gaurkoa ere Eusko Jaurlaritzako Betion telelaguntza zerbitzu publikoko langileek, LAB, ELA eta UGT sindikatuek lau greba egun deitu dituzte martxorako. Gaur elkarretaratzea egin dute Bilboko Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren atarian ere zerraiago dakigu baiara. Bai, horrela da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako telelaguntza zerbitzu publikoa da Betion eta langileak lan hitzarmena negoziatzen ari dira, baina salatu dutenez negoziazioa blokeatuta dago. Horregatik gaurkoan greba eguna dute Betioneko beharginek. Gaurkoan ez ezik martxoan ere beste 3 greba egun deitu dituzte eta apirilean beste 5 greba egun egingo dituzte. Greba egunak 24 ordukoak dira eta LAB, ELA eta UGT sindikatuek deitu dituzte lanuzteak. Gainera beharginek ohartarazi dutenez, Betion zerbitzu publikoa da eta Eusko Jaurlaritzak enpresari 51 milioi euro eman dizkion bitartean enpresak ez dizkie langilei soldata hobekuntzarik ezarri nahi. Eusko Jaurlaritzari gatazka honetan inplikatzea. Izan ere, Eusko Jaurlaritza da zerbitzu honen titularra eta diru galanta ematen die enpresa publiko, enpresa pribatu batzuei zerbitzuak kudeatzeko. Orduan, gu nahi duguna da, hori gure lan baldintzak hobetu eta hori da, salatzen dugu. Bestaldetik aiara urtea hasi zenetik 13 langile hil dira lanean ari zirela, asteburuan 2 langile hil dira eta sindikatuek neurriak eskatu dituzte. 13 langile hil dira Euskal Herrian 2020 hasi zenetik, hau da, 3 hilabetetan 13 langile hil dira. Azken bien ezbeharra asteburuan izuertatu da. Ostiralean Lakuntzako Sakana kooperatiban lan egiten zuen langile batek, garabi batekin pieza astunak zeramatzala izan zuen ezbeharra. Horrez gain ostiralean enpresa horretan ere langile batek lan istripua izan zuen. Eta bestetik larun batean Zegamako Goilazer enpresan beste langile batek bizia galdu zuen lan egiten ari zela. Egoera horrela LABek eta ELAk berehalako neurriak eskatu dituzte eta horrez gain bihar martxoaren 25ean elkarretaratzea egingo dute Sakana kooperatibaren atarian goizeko 11etan eta arratsaldeko 7etan Leitzan. Ondo da, aiara eskerrik asko, badarlo ekonomikoko berriekin jarraiki gerraren ondorioen artean kokatzen dira abeltzainak ere, izan ere zerealeko izlek inoiz baino garestiago saltzen dute eta abeltzainak itota daude desorekak abere buruak gutxitzearekin mehatxatzen du gainera. Eta animalia gutxiago badago, zereal gutxiago beharko da hurrengo urterako. Horren bestez, elikagaien ekoizpena mugan dago udane arbeo. Ukrainako gerra hasi baino lehen zerealaren kostua ordurako garesti zegoen. Garitonak 290 euro inguru balio zuen eta artoarenak 270 euro inguru. Orduko egoera oso zaila zen abiltzainentzat zerealaren prezioa dela eta sektorerik kaltetuena izanik. Gainera koronavirusaren krisiak jota zegoen. Une honetan gerraren testuinguruan gariaren eta artoaren erreferentziazko prezioak 400 eurotik gorakoak dira, edo zuzenean kotizaziotik kanpo geratu dira. Hori ala orain lehen gai horiek saltzen dituen beste norbait aurkitu beharran dira hainbat abeltzain.
Esaterako Nafarroako EHN sindikatuko Fermin Gorraizabeltzainaren txalei begiratuz gero, animalia banak 2,5 tona pentsu kontsumitzen ditu jaiotzen denetik, amak zer jaten duen kontuan hartu gabe. Behin hildakoan txal horretatik 420 kilo haragi lortzen dira. Prezioen igoerarekin gutxienez, animalia elikatzeak 300 eta 400 euro gehiago balio du gerra hasi zenetik. Kostu horretan ordea ez da kontuan hartzen animalia horren amaren kostua edota argiaren edo erregaiaren igoera. Fermin Gorraizabeltzainak epertainerako egoera beltz ikusten du. Izan ere kontua ez da soilik ale ukrainarra herrialdetik ez ateratzea. Zalantza handiak daude datorren urtean uzta normalizatua izango ote den. Datuak aintzat hartuz Espainia zereal urriko herrialdea da eta 14 milioi tona inguruko falta du. Estatu mailan inportatzen den zereal nagusia artoa da eta horren 22% Ukrainatik ekartzen da. Ukrainak 14-15 milioi tona arto esportatzen ditu eta horietatik 2 milioi inguru Espainiara iritsi beharko lirateke. Ziurgabetasun gehiegi burtsen kotizatzen duten lehen gaien kasuan. Beraz nahikoa da zalantzak egotea prezioak ekonomia realak bere gain har dezakena baino haratago joateko. Eta aipatu dugu lerroburuetan ere gaur martxoak 21 arrazakeraren eta xenofobiaren aurkako nazioarteko eguna da. Testuinguru honetan, asteburuan urteroko martxa egin dute Pasaiatik Donostiara, mugako kontrol arrazista salatuz. Bien bitartean Nafarroako sos arrazakeriak Foru Erkidegoko arrazakeriaren kontrako 2021ko txostena aurkeztu du eta manifestazioa deitu du datorren larunbaterako. Gaur martxoak 21 arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako nazioarteko eguna ospatzen da. Horren harira urteroko martxa egin dute asteburuan Pasaiatik Donostiara pasa lelopean. 25. urteurrena izan du arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako martxak aurten eta 100 lagun bildu dira bertan. Medikus Mundi Gipuzkoa sos arrazakeria eta gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundaren eskutik Irun eta Hendaia artean poliziak egiten dituen kontroletan jarri dute arreta aurten. Salatu dutenez bertan ezarritako kontrol selektiboek babesgabetasun egoeran uzten dituzte pertsona migratzaileak. Eta Irun eta Hendaia arteko mugan azalaren kolorearen arabera aplikatzen diren neurriek migratzaileentzat dituzten ondoriak nabarmendu dituzte. Bidasoa ibaia tranpa hilgarria bihurtu dutela gogoratuz. Azken egunetan ibaian desagertutako lagunaren kasua ekarri dute gogora eta iazko datuei dagokienez gutxienez 3 migratzaile hil ziren ibaiaren 40 metrotan. Mugak heriotza leku izateari utzi behar diotela adierazteaz batera, erabaki politiko eta sozialak eskatu dituzte. Testuinguru horretan kokatzen dute nazioarteko babes, asilo eta aterpeskarei beharrezko erantzuna ematea. Herrialdeen arteko joan etorriak hobeto erregulatzea, migratzailei bisak emateko politika eraginkorrak sortzea edota herrialdeen arteko akordioak bultzatzea. Beharrezkoak diren sartzeko bide legalak errazteko. Bien bitartean arrazakeriak gizartaren parte den honetan, ertzaintzak argitaratutako datuen arabera gorroto delituengatik jarritako salaketek gora egiten jarraitzen dute. Batez ere arrazakeriak eta xenofobiak eragindakoek. 2021 zenbatu dituzten 277 gorroto delituetatik 162 justu arrazakeriak eta xenofobiak eragindakoak izan dira. Bestalde Nafarroara begira arrazakeriaren kontrako aste honetan hainbat ekitaldi antolatu ditu Nafarroako sos arrazakeriak. Besteak beste Foru Erkidegoko arrazakeren kontrako 2021ko txostena aurkeztu dute gaur goizean eta larunbaterako arrazakeriaren aurkako manifestazioa deitu dute Merindades plazatik abiatuta eguerdiko ordu batean. Gaiz aldatuta berriz, aspaldiko aldarrikapenari eutsita Trebiñu Araban sartzeko eskatu dute berriz herritarrek eta Trebiñu Araba da mugimendua berpiztu dute. Antolaketa administratiboa zentzugabea dela deritzote eta ari aurre egiteko lan egingo dutela ohartarazi dute egoera juridiko administratiboa amaitu eta arabartzat aitortzen dituzten arte. Maialen Arribas, Trebiñu Araba da mugimenduko parteidarekin izan da hamaikako lantaldea. Trebiñu Araban sartzeko eskaera berrindartu du herritar talde batek. Orain duten administrazio antolaketa zentzugabea dela iritzi diote eta egoerari aurre egiteko Trebiñu Araba da mugimendua berrabiarazi dute. Urte luzez izan den aldarrikapenari bultzada eman nahi izan diote eta dozenaka norbanako eta eragilek egin dute bat. Ohartarazi dute lan egingo dutela egoera juridiko administratiboa amaitu eta arabartzat aitortzen dituzten arte. Beti berdina eskatu izan da, bai mendeetan zehar azken finean, bai anexio eskakitzunen bitartez, bai herri galdeketen bitartez, adibidez 98an egin zena. Eta beti berdina eskatu izan da, Trebiñu administratiboki araba izatea,
Azken finean, geografikoki Arabaren erdi-erdian gaude, eta hala ere administratiboki Burgos gara, eta horrek zenbait arazo sortzen dizkigu egunerokotasunean. Egungo egoera anakronikoa, antidemokratikoa eta antinaturala dela salatu dute bizilagunek, eta argi utzi dute agortuta dagoela historian zehar izan diren arazoei aurre egiteko erabili den hitzarmenen bidea. Izan ere, hitzarmen horiek ez dituzte dagoeneko herritarren premiak betetzen. Egunerokotasunean, zenbait hitzarmen erabiltzen direla bizita pizkat zuzentzeko, eta hitzarmen hauek Arabako Diputazioaren eta Burgosko Diputazioen artean egin dira. Eta azkenean, partze moduan jokatzen dute, ez dute benetako arazoa konpontzen, ze beti edozein ezusteko egotekotan edo beti geratzen gara babesik gabe hitzarmen horiekin. Amaierako asmoa argia da, azkenean Trebiñu administratiboki Araba izateko alduguna sustatzea. Eta hori egiteko egimen txikiak gaude prestatzen, eta alde batetik martxan dagoena da herritarrei eskatzea Trebiñora bada esaten duten banderak balkoi eta leihoetan jartzea, azkenean pixkat agertarazteko herritarren nahia edo, alderdi politikoei eta inplikatutako administrazioei exigitzea benetan iniziatiba bat izatea konpontzeko eta ez bakarrik hitzetan geratzea beti bezala. Gainera, duela gutxiko Gaztela eta Leongo hauteskundeetan izandako datuak ere azpimarratu dituzte, eta horien atzean esanahi bat dagoela adierazi dute. Izan ere, abstentzioa izan zen nagusi enklabean, 74,1%koa Trebiñun eta 49,48%koa Argantzonen. Hauteskundeekin gure arazo nagusia da, esan bezala gure bizitza osoa hitzarmenen bitartez egiten da, diputazioen arteko hitzarmenen bitartez. Orduan gerta daiteke orain gobernu berriak erabakitzea hitzarmen hauek bertan bera ustea, ez daudelako ados edo. Eta, azkenean hitzarmen hauek funtzionatzen dute osasun arlorako, hezkuntza, euskara, berdintasuna. Eta orduan, guztia kolokan egon daiteke, haiek nahi izan ez gero. Eta azkenean horrek guretzat izango dituen ondorioekin. Eta, kontuan izan da, hemen hauteskunde horietan abstentzioa 160 ingurukoa izan zela, pixka paradogikoa egiten da. Txori Urdinak liburu argitaratu du, zigor-oleaga kazetariak eta lanaren nondik norakoak ezagutzeko gurean izan du gaur gonbidatu nagusi gisa. Espetxeaz, zigor sistemaz eta zigorraren kulturaz hausnartzera gonbidatzen du liburuak. Hala espetxearen egungo izaeraz galdetuta, horrela iritzi du gaiari gurean Oleagak entzun dezagun. Espetxean dauden presoen 3 laurden estimatzen da dituztela edo buruko gaixotasun edo drogamenpekotasun larriak. Eta espetxera eraman dituzten delituak normalean horrekin lotuta egoten dira. Orduan, espetxea zer den, teorian bere diskurtso autojustifikatiboa da birgisa arteratzea bilatzen duela. Nik uste dut praktikak erakusten duela bazterketa eta desberdinkeria hori betikotu egiten duela eta inkluso sakondu. Pertsona bat espetxean sartzen dena, irtetzen denean, ohikoan sartu zena, baina okerrago ekonomikoki, pertsonalki, psikologikoki sartzen da. Ostera Jose Mari Dorronsoro, Javier Gaiaga eta Bittor Franco Euskal Herriko espetxetara leku aldatu dituzte, etxerat elkartea jakitera eman duenez. Barne Ministerioaren Eskuduntzako espetxe erakundeetako idazkaritza nagusiak, otsaian onartu zuen 3 preso hauen gerturatzea eta azken egunetan gauzatu dira azkenean mugimenduak. Hala Dorronsoro preso Donostiarra Iruñeko espetxetik Donostiako Martutenera gerturatu dute. 2023ko uztailean beteko ditu zigorraren 3 laurdenak. Bestetik Gaiaga Zaragozatik Zabaiara gerturatu dute eta 2027ko ekainean beteko ditu berak zigorraren 3 laurdenak. Azkenik Franco Logroñoko espetxetik Basaurira leku aldatu dute. Gainera Emilio Salaberria, Bilabona Amasako euskal preso aske gelditu da 20 urte presondegian igaro ondotik. Larun batean atera da Martudeneko kartzelatik zigor osoa beteta. 2018ko azaroan Galizetik Espainia iparraldera eraman zuten eta 2020ko azaroan Euskal Herriratu zuten, ordutik 3. graduan zegoen. Gaiz aldatuta berriz gu prest gaude manifestua zabaldu dute ehun mugimenduko ordezkariek Bart Donostiako Trinitate plazan eginiko prentsaurrekoan bertan burujabetza praktikara eramateko kanpaina baten berri eman dute eta horretarako izena emateko epea zabaldu dute. Maiatzaren 14an jakinaraziko dute nortzuek egin duten bat egitasmoarekin eta azalduko dute lehenengo burujabetza ekintza noiz eta non izango den.
Pantalla aldatzerak esan nahi du burujabetzak praktikan jarriko ditugula, eta burujabetzak praktikan jartzak esan nahi du edo lehen ditugun aurrekariak hartuta intsumituak edo ikastolek egin zuten bezala edo beltzek bere estatu batuetan eserleku bat izan zezaten egin zituzte aldarrikapen horiek. Zergatia da, nazkatuta gaudela behin eta berriz eskatu dugula burujabetza hori eta inork ez digulako emango lapurtu dizkiguten burujabetza horiek. Frantziak, Espainiak, kapitalak edo erdarek kendu dizkiguten burujabetza horiek ez dizkigute itzuliko guk hartzen ez bali maitu. Korrikaren 22. edizioa hasteko 10 egun besterik ez dira falta eta motorrak berotzen hasi gara gurean ere Hamaika Telebistan egunez eguneko jarraipen berezia egingo dugu zuzenean eta horretarako besteak beste aurreko urtetako abestien protagonistekin hitz egin du Koldo Otamendi lankideak. Korrika kantuz kantu atala prestatu du eta hauxe da bertan topatuko duzuena. Horretan bi urtero behin zehazki kantuak protagonista izaten dira, urte bakoitzeko kanta asko entzuten da, eta horietako asko ere geratzen dira gure memorian urte luzetan zehar, ez? Kasu honetan egin duguna da, korrikak dituen 22 edizioetako 11 kantu hautatu ditugu, eta 11 protagonistekin bildu gara, bakoitzak bere garaian egindako kantak gogora ekartzeko. Guztira beraz, 11 kantu ezagutuko ditugu datorren egunetatik aurrera, zehazki gaurtik aurrera. Badator korrika, hitzetatik ekintzetara, euskaratik eta euskaraz. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarraitzeko aukera izango duzu. 24 orduz etengabean. Ohiko emisioan eta webgune berezian. Aurkitu, ikusi, partekatu, deskargatu zure kilometroa. korrika22.hamaika.eus. Aurten ere, korrika 11. Hamaika. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Asteleheneko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan, Benizeren bazatoz kantuarekin agurtuko zaituztegu, beraz gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, hamaika.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Ez dakite non gauden, ezkutatu gaitezen.